Aitameni ospitala 125 urte sortu zala, joan den urtean ospatu ginen urte aurrena. Aitameni ospitala sortu zanean, osasun mentaleko pazientziei begira sortutako ospital bat izan zen. Gaur egun be hola da, baina beste arlo batzutara ere zabali gaude. Ospital hau ahizpa ospitalarien kongregaziokoa da, eta ahizpa ospitalariak daukien mundu osoan euren etxiak edo banatuta daude. Gutxi gora bera, bai Bizkaia eta Gipuzkoa batuta ditugu 1000 bat langile. 10 urtetik hona, hasi gareia bai gestio planetan sartzen, ikusten ginen beharrezkoa zala euskarako plan bat aukitia, helburu batzuk eta ekintza batzuk egiteko. Jakinda, nun bizi garen, gure pazientiak nungu adien, erakunde publikoei erantzun bat eman bihotzau baita ere. Eta orduan, euskara egon behar da oso presente gure bizitzan eta gure lanian. Orain dela 4 urte, 5 urte edo hasi ginela ikasleak jasotzen. Orduan, zergaitik ikasle lanbide heziketako ikasle dualak. Gure helburua beti bai praktikak edo praktika dualak egiten dienean helburua beti izaten da ikasle horiek gurekin, ahalik eta ikasle gehien gurekin lanian jarraitzia hori bukatzen dauenean. Izango zen, guretako da plan perfektua, lanbide heziketa eta euskeraz. Gure esperientzia lanbide heziketa duala euskeraz egiterakoan edo jasotzerakoan gure ikaslea etortzen diren ikasleak oso aberasgarria izan da, eta nik uste dut arlo honetan dano daukagula ekarpenak egiteko, bai ikastetxeak, enpresak eta ikasleak.